hemen ez. Kobertura topatzen nahi naiz, a ber. Musika pixka jarri nahi dut. Baina ez dakit. Bruce Springsteen pixka edo. Elliot Murphy pixka edo. A ber, hartziten. Bueno, igual du. Después de todo, musikari badator saiora. Eta después de todo, berak jarriko du musika. Kaixo lagunak eta Karen Ortiz de Ginea, ongi etorri, zer moduz? Kaixo, Seba, oso ondo zurekin. Plazera hondi bat zuen izatia, Neria da. Pentsatzen gendun akordioak etorriko zinera eta keharra teklatu ekarri desuna. Bai, uste non txikiago izango zara, baino. Ondo. Irrikitan zuri entzuteko. Hemen ibili gea, después de todo, gora bera, después de todo area, zer da zehazki, labe barruan dakasun zerbait, ez da, laiztera teleko dana? Bai, nire lehenengo diska, bakarlari bezala, eta gutxi gora bera irailean edo aterako da. Eta orain ekainean single bat aterako da. Jope, baina, hoi dator zuria, lehen da bizikoa, baina zenba kolaborazio egin dituzu, Bai, asko. Eta bakit Bruceekin gauzakin dituzula, bueno, Elliotekin, ze ongi ez da? Bai, egia esan bai. Eta guaintzatoz ilusio hondiakin zure diska berriak alegateko gokin? Bai, asko pasaizkit eta guain da nire momentua, zakit zertarako, baina bintzat nire momentua. Goxatzeko eta gure goxatu arazteko. Eixe. Bueno, eskuako sofina eskazu, musika mundun, zukalden zemuz moldatzea. Ba, egia esan ezain. Neko nuke hobeto moldatzea, baina bueno. Etxalako aritu zeuru. Baina jate asko gustatzen zait. Bueno, eartun earki moldatuko gea. Ikusiko zuen, piper bete batzukin goitugu, saltxar bat piper morroiekin, eta aldi berian, Karen intzungo dugu. Ze sorte da, kaur. Beno, lagunak eta Karen, garatuko zuet pausuz pausu, nundik noebiliko gean, piper bete hauek iteko garaian. Hemen dazkau piperrak, pikillo piperrak, baino lehen da bizi prestatu behar dugu, barruan sartu behar deuna. Ingo deuna da, gurinetan, porrua goxatu, behin ondo erregozita honian, zapuan, pusketa erba sartuko dugu barruan, txikituta, eta hori utziko dugu, gio bexamelakin nazteko. Bexamela ingo dugu, gurina, irina, esnia, gatza puntu bat, honeire gatza pixka botako jo, eta gero hori ostutzen utziko dugu. Behin ostuta da honean, piperra bateko ditugu, eta piperra sartuko ditugu piper saltza baten barruan. Piper saltza iteko, hemen dazkau, morroi hauek, laben erreko ditugu gatza eta olio tanto batekin, behin ondo erreta daudenian, ingo dituguna pipiteak atea, azalak endu, ingo deuna da goxatu batzu jakin, eta horri gehituko jo, piper txorizerua, esnia, esnegaina, azukerre pixkat, berrinduko deu, piperrak bertan goxatu pixkat, eta zuri entzun. Zema gauza. Hau da gauza erra. Bueno, lasai, ni bertxoa gota eta bain txirrik itxarrak agungo geha, ados? Vale, oso ondo. Bueno, lehen da biziko eta behin, behitu, porru hau ingotena da. Pixkat uretetatik pasako, zatikan horre erraska ez da kasu alde hortan, hor ningo jotena da. Lehen da biziko beruzak endu, bakizue beti hemen lokatz pixkate hote ala, lokatzik ez nahi gure errezetan, hor naukendukoet, ur pixka pasako jot, eta txiki inbiar dau. Ondo moldatuko zea, ez da? Labanakin ondo moldatzen zea? Ez gehiegi. Labanak ez gustatzen, baina saiatuko naiz. Saiatuko naiz. Lasai, ingoetena nik ondo garbitu, eta bitu, erditik amostuko dut, eta zu erdi jaiten jungo zea, eta ni beste erdia, bale? Eta hala ikusten jute zea nolaitean. Usondo. Erresa da. Mantxo jungo gea. Eta gau presik handa. Bueno, kontatu. Zan deuna da, Bruce Springsteenei intzenion, Springsteen, ez dakit ondo esaten deten, Oso ondo esaten duzu. Oso ondo, bale, eskerrik asko. Intzenion diska bat beretzako. Kontatu hau, nola izan zan hau? Bueno, txikitatik gustatzen zitzaidan Bruce, baina izugarri, eta beti nera matxoki juten nintzen kontzertutara, lehenengo filetara, hoteletara, orain dela, hogeita piko urte, atzea botatzen bale badeu, orduan, ni beti bere kantua jotzen dituen etxian.
nire ametsa zan berarekin jotzea. Orduan jartzen nun musika etxean, eta beti akordeia jartzen nun, eta benga, eta egiten ditun beti nire improvisazioak. Eta, bueno, azkenian, hainbesteko pasioa naukan, berarekin, txiki-txikitatik, esan nun, eske, ja daukat autografoa argazkik ezakit zer, eta lehenengo filan egon nahizik, ni zeze gehiago behar debeakin. Erakutsi behar diot, nolaraino bera izan den ere bizitzan oso garrantzitsua. Eta orduan, nion kantu pila bat hartu nituen, eta akordearekin estudio batea jo nintzen, eta klaketari gabe, bata bestearen atzetikan, kantu pila bat egin nituen, akordearekin bakarrik, Zure ahotsa, akordeoia eta bere kantua. Ahotsa gabe, akordeoia, musika, eta akordeoiarekin hasi nintzen txikitan, orduan hori izan zen pixka nire hasierako instrumentua. Eta orduan, berak ere bai erabiltzen zuen akordeoia, erabiltzen du askotan, zein kantutan, eta esan nun, emanin behar diot. Eta orduan, egon batian, hainbeste hoteletan egon da gero, eman nion dizka. Eta aurrez aurre mantzen nion, bidali zen nion? Aurrez aurre mantzen nion? Lehenengo manion, karta bat edidatzen nion, bere elbidera, nilersira, igual 15 urtekin, baina gero ja, 20 gutxikin edo horrela, eman nion, rapatu nuen Madriden, Hotel Palacen, zegoen Kasaluzean. Vale. Kasaluzean arrautza garratu baten ez da, eta orduan, hortikan atea zan, eta jonkinan batzuk horrika, eta horra rapatu nuen, eta eman nion dizka. Eta orduan, urrengo egunean, orduan nahiko krikian nintzen, berarekin, berriz jo nintzen hotelea, eta hori despeditzea, eta hola. Eta esan zian, entzun zuela, eta gustatzen zitzaiola. Eta orduan ikan aurrea, handikan urte eta pikora, Valentzian ikusi nun lehenengo filan, eta ja orduan ikan aurrea, bueno. Kontaktua dakazu berekin. Bai, ez egutzen. Eta gutun horiek, bialdu dizkizu bueltan, ez beti izate dira, pues hori zabaz akordearekin, eta horlako gauzak. Eta gero Dublinien manion beste dizka bat, handikan urte batzutara. Berdina, beste kantu, nola, brusera dauzkan hain beste kantu, eta hain beste, bueno, da fenomeno bat. Dauzke gainen, kantua diala denak, nire ustez, hits kantuak ez, osea, diala numero 1. Zenbat numero dauzak brusek, eske nik uste ez daula beste bat, beha bezalakoik. Beregatik zea musikaria, baliteke opeak bultatzen zure ikurretako bat, bere zure ikurra izan da beti? Bai, osea, nire zen nintzen txikitan, oa indikan behaz nuen ezautzen. Baina bai da egia, adibidez beti neukan kontserbatoria musika klasikoa eta hola, ondo zegoen, baina nahi gustatzen zitzaidan hori, roka eta pop eta Bruce Sarnetzat, bueno, osea, nire jainkoa. Orain ja, bueno, lasaitu nahi zagauza asko gustatzen ezkit baino orduan. Bueno, hemen, ikusezu nola moztituten Luziaska, hola xe? Bai. Moldatuko zea, bai, ez da? Bai, a ber, erakusten diazu pixka baino, bai, horrela ez da? Lamana Luzia hartzen dezu, horrela xe jartzen diozu, eta lasai, Luziaska, eta gero txiki-txiki. Vale, saiatuko nahi. Eta, después de todo, ze topatuko du dizka honen barruan? Begira, gauza asko pasa zaizkita azkeneko urtetan denoi bezala, baina nahiko tristeak. Eta orduan, iritsi zan momentu bat, esan nula, uste badala garaia, talde pila batekin egon naiz jotzen akordoia teklatuak, eta abarez, beti musikari, laguntzen bezala arreglak egiten, eta beste musikarien kantua jotzen, ez? Orduan, nien eusken beti kantuak egindak, baina ez dakit, nire burua ez duen ikusten, ez dakit, protagonismo horrekin, ez? Beti negoen, bigarren filan bezala, iritsi zitzaidan... aukeratu, ez zen etorri momentu, eta esan zen iritsi daia, ez da? Eta orduan esan, iritsi da. Eta orduan, kantuak dira, nire amatxo hiltzen oain dela 3 urte, eta orduan ikan aurrea izan zan pixka bat dezizio hori hartu nun, ez? Oso bezki pasan nun, eta orduan, hasi nintzen... ez dakit ondo mozten nahi zen, porque bi gauza bat... Zubiatzik ez moztu, geho nahi deula teklatua jo, eta hortik aurrera lasai, moldatuko geha. Vale, pues hori, eta orduan, erlazio bat izan nuen, bukatu zen erlazioa, eta orduan, denbora asko pasan nuen konposatzen. Etxean lasai, ze gaizki zaudenien, pues etxean zaude. Eta horrela zaitzei zu, edo terapia gisa erabiltzen du? Hori da nire terapia, eta orduan, neuzkan kantu desiente egindak, orduan nengoen beste talde batean ere bai lanean, baina talde hori desagertu egin zen. Osea, azkenean hori pasatzen da askotan musikarekin. Eta talde horrek eramaten zigun Javier Vargas, ez dakit ezagutzen duzun dela, Vargas Blues bandeko gitarrista, sortzailea. Eta orduan, berak ekoizten zigun Destino Harlan izan azun taldeak. Bukatu zen, eta orduan esan zunkaren, nik uste zure kantuekin jarraitu barko zen aukelazuk, eta
nik lagunduko dizut, kanturen bat nik ekoiztuko dizut, eta hola egin genitun, kantu batzuk bien artean, da gero, santzian zuk egin aurrea zure diskarekin, eta hola hasi nintzen. Eta kantu hori guztiak adibidez. Lehenontikan ja idatzitza zenukan baten bat, o komposatua eta guen letra jarri diozu, edo letra o dana berria egin dezu. Dena berria, nire euskan dena berria, nik ordu arte egiten ditun kantuak musikari gabe. Osea, beti gustatu izan zaizkit soinu bandak eta hola, eta orduan egiten nuen musika instrumentala. Baina, ez dakit, ze pasa zitzaidan amailtzanean, iruditzen zitzaidan, ez dakit, kontzertuak emateko ni bakarrik, ez, nire kabuz, errexagoa zala, letra jartzea. Ze, karo, ez bazea Ennio Morricone edo makina bat, soinu bandetan ez daukazu bide errexa. Orduan, pentsatun, igual, kantu errexak egiten bali maitut, horrela, nahitko komertzialak tala, igual disfrutatu dezaket. Eta horrela hasi nintzen letra jartzen. Eta besten. Eta bakarrik zaude orduan, holtza gaine joko zenean, inpetzatzen bira txiki bat, o bira txop bat edo ezain txikiare etorriko dala, hor bakarrik topatuko zaitu holtza gainean, edo eukiko zu kolaborazioen bat, edo... Nirekitan nago denatara, baina hasiera batean adibidez... hori esk. Lasa, hau ikasi da, ni moztuko. Vale. Beitu, ekainaren 13an izan kontzertu bat Donostin, elanden aretoan, eta hemendikan aurrea, hainez prestatzen pixkat diskaren promozioa, eta udazken aldetik aurrea ja, ingo ditu gauzak. Eta orduan, bakarka, edo igual, adibidez, elandenen, Oriol Flores perkusionista batekin egon nintzen, eta, sobre la marcha, ez? Eta segune ze presupuesto dagoen, eta, hasiera batean bakarrik... Presi gabe, baino goguakin da goxatuz, ez da? Bai, hori da. Ondo. Seguro ondo ateako da, 13an estrenatu basea, ondo jungo. Baietz, ni naiz 13an jaiotakoa, eta gure etxen 13an pasadian gauza jarrak izaten dira. Bai. Beti jendia izateko 13a ez dakit arriskutsua, eta gero, auto zea guten ez egazkina, eta ez da 13a ez gertatzen da. Ze hilebetekoa zea? Maiatzekoa. Bai. Jo, zoriona. Eskerrik asko, bai. Boain, diska batera dezu, baina zu, kompositoria zea, irakasleare bai musikana, ez dakit, beti musika inguruan bizi izan zea, instrumento mordo bat jotzituzu, eta ez dakit, gauza batekin bestekin baino gehiago goxatzen dezu, edo nola aurkezten zea zu jenden aurrean? Bai, egia da, akordoia, teknika handia dakatela beti danik ez, eta gero pianoarekin daula, baina batez ere, sentitzen naiz, sortzailea. Hobeto edo okerrago, baina gustatzen zaidana da sortzea. Eta komposatzea, eta estudio baten sartzea, hori da gustatzen zaidana, kantuak egitea. Horretxean bezala sentitzen zea. Hor pasako nuke bizitza, etxean pianoarekin, eta kantuak egiten. Eta gero kontzertuak... Eta zure diskan, ze topatuko dugu? Bakarrik, akordeoia topatuko dugu? Teklatua, denetikan? Bai, behitu egongoa, teklatua, akordeoia, gitarra akustikoak, Mikel Agirre, La Buena Vidakoa, amater taldekoa, edo Javier Vargase bai, egongoa gitarra elektrikoa jotzen, eta gero Jon Bidaur, dala, azkenen produktorea oso gona dela, eta bera sartu ditu bai bajoak, eta Oriol Flores perkusioa. Musikari... Ze gauza ona, eta ze jende ona bildu zeaten bertan, ez da? Bai, Ze ona. Eta, hola. Irrekitan egun alabetik atea, eta holtza junda goxatzeko, ez da? Bai, egia esan bai. Jo, jakiteko nondik noe biliko zen, pentsatzen dut, Karen bezala topatuko dugu, zure sare sozialak edo nola topatuko dugu jakiteko nondik noe biliko zen. Hor da dilema bat, ni naiz Karen hortiz eginea. Orduan, hasiera batean, Javierrek adibidez batzen zian, bazu Karen, zeukazu izen originala Karen, baina, klaro, ze gertatzea hasi ginen pentsatzen. Spotifyen Karen pila badaude. Izan daiteke originala, ez dakit, igual auzoan, nire auzoan, baina... Beste asko dauden nian, ja. Orduan hasi ginen pentsatzen da esan genuen. Beste izen bat pentsatu behar duzu. Tani pentsatu nun, pues, ze izango naiz ni bain. Karol G, ez. Karen G, ez. Pues Karen hortu eginea, ala naiz. Eta nola gainen ez da honbesteik, errexea da, pixka luzea da, baina errexea da, pues, aurkitzeko. Bikain. Eta hori ere, pues, pentsatu genuen nola importantia zala. Osondo. Karen, hemen, mingaine eman, eta lehendabiziko urratza egin dugu, Piperra labian dazkau, eta porrua goxatzen dakau hemen gurinetan. Ingo deuna da, oain, erreportai bat ikustea jungo gea. Behasainea jungo gea, kaxolakoa aneonga gure zai, artista duta, Iker, eta akutziko izku kokotxa batzuk. Kusiko zuen. Zer gauza gara.
Ei, kaixo Joseba, bueno, hemen txegare, kaixolan, ni Iker Markinez naiz, eta bertako sukaldari eta arduraduna. Eta gaurkoan, bueno, ez ditut esango zer den, baino bai mugimenduarekin ea asmatzen duzuten. Artista, venga, etorri nirekin. Bueno, hemen txegareia prest, osage guztiak mailan, eta gogoarekin zuei erakusteko nola egiten ditugun kaxolan, kokotxak pilpil erara. Bueno, errezeta honen zergaitia erresa da. Kalean askotan galdetzen didatelako, trukon bat egongo da kokotxak ondo ateatzeko, ondo ligatzeko, eta neuken gogoa, pixka bat, telebistan argitzeko, dauzkezuen duda horiek, kaxolan nola egiten ditugu. Gaurko errezeta egiteko, erabili bar ditugun bakaiau kokotxak dira gaziak. 3 aldaketa ur erabili ditugu, eta egin dituguna da gazitik gezara pasatu. Hauek erabili ezean, freskoarekin ere, gauza berbera egin dezakegu, hori argitzeko. Beste osagai bat garrantzitsua dena da, batzuria. Batzuria erabiltzeko garaian, zuritzeko, emango dizut trukutxo bat. Uretan euki orduete gure peletan, eta ikusiko dezute, horrela, baratzuria zein erres kentzen zaigun. Lehenengo ingo duguna da batzuria zuritu, zuritutakon puska txikietan muztuko dugu, eta momentu hau izaten da momentu kritikotako bat. Askotan, hasten zatenen pilpila eiken dezutena da lapikoan olioa jarri, berotzen, eta ondoren botatzen dezuna da batzuria. Olioa berogie balima dao, batzuria seitxun erra egiten dela. Beraz, gure forma, eta nik uste forma hobena dela, baratzuria behin txikituta dugunean, lapiko batean edo kazuela batean jarri, baina lapikoa sutan jarri gabe. Ondoren olioa botako dugu, eta kaiena gustora. Nik botako diot kaiena pipar bat. Ordun hasiko gora berotzen. Berotzen hasten denean, baratzuria hasieran hasten da pixka bat aktibatzen. Eta handik minutu pare batea ikusiko zuen batzuria hasten dela dantzan. Dantzan hasten denean baratzuria, ingo deuna da lapikoa osutatik kendu, osua itzali, eta behin sua itzalita ingo duguna da gure kokotxak txukun lapikoan ipiniko ditugu. Behin lapikoan gure kokotxak guztiak jarri ondoren, ingo duguna da behize sua piztu. Eta momentu honetan eukiko dituguna da gure kokotxak 3-4 minutuz ez gehiago pixka bat konfitatzen. Horrek esan nahi du, ez dugula sua oso fuerte euki behar. Sua fuerte ez eukitzeak duen bentaja da kokotxak beak soltatzen duen gelatina lapikoan geratuko dela. Hori ez bali duen horrela egingo, beak soltatzen duen gelatina olioan desegin egingo zela. Eta gero nekez eukiko zen duetela aukera hori dena ligatzeko. Beraz, beste momentu interesante bat. Dela itzaldi eta momentu hortan utzi behar duguna da gure lapikoa quieto, geldi. Eta egin behar duguna da, berotasun hortatio pixka bat temperatura gesten utzi. Beraz, gutxi gora era 15 minutu eduki beharko dugu kazuela ikutu gabe. Eta behin hori egiten dugunean, momentu magikoa etortzen da. Gure movimentuarekin, iben horrekin edo betiko movimentu zirkularrarekin hasiko gara pixkanaka guztia ligatzen. Da ikusiko dezute, orain arte hain zaizuten plater bat, pauso guzti horiek mantendu ezkeo, jungola dena pixka bat ligatzen, eta lortzen gure pilpila gu nahi dugun lodiera hartu arte. Ondoren, guztia berotzea besterik ez zaigu geratzen, eta azken momentuan beti bezala platereratzea. Horrelako kasuela bat egin behar dugunean jende askorentzako, lehenik mesedez etxean praktikatu. Nahiko gaizki pasatzen dugulako, elkartean egoten dan tensioarengatik ligatu gote da eta ligatuko. Beraz, hartu kasolako bideotxo hau, etxean pixka bat praktikatu, eta ondoren, zuen elkartetan, prestatu horrelako kazuela erraldoi bat, 3 kiloko kazuela karaiar bat, eta ikusiko ez dute ze ongi geratzen zareten. Hemen egiten dugun gauza ezberdina da, platereratzea egin beharrean, egiten dugula da, gure ontzietan sartzen dugu. Ondoren, termoseiatu egiten ditugu, eta pasteurizatu. Horrela, zuen etxetara aiatzen da. Hemen ikusten izaten kokotxa kaxola berdina, baina era errez batean eta berotzea besterik ez zaigu geratuko. Joseba, bukatu dugu gaurkoa ere. Hortxe haitu geha kazuela moitxu eta hemen ditugu gure kokotxa eharrak. Badakizute non gauden, Beasainen kaxolan. Beraz, etorri eta gozatu.
Hau Iker, eta gora kokotxa horiek, ze itxura, pilpil sali altzea, Ze goxoa. Egia esan, pilpilian, dana ona, eta kokotxak areta hobeo. Eskerrik asko, eta eakutituken triki bainak ezin hobiak ondo ateatzeko. Urren arte, Iker. Bueno, gurean jarraitze goitu, hau hemen ondo erregozten nahi da, itxura politazten nahi da, guain, zapua garbituko deu, bexamela inberdeu, eta telebistan bakizuen magia egiten dula, eta ja piperrak erretatea ditugu. Ze ondo. Ordin berdiana zuritu. Vale, zuritu eta pepita katea. Moldatuko zea? Vale. Beste larraia garbitu. Igual hobeto. Oso ondo. Bueno, ingo deuna da, bitu. Alde baten. Zikina urruretan geldituko eta honean mamila botako. Vale? Bitu. Sekula garbitutuzun, ez? Trekimenean baten matia. Ba, igual, emate baiazu. Bitu. Erraz. A ver. Hemen, aurrena pepita dazka hemen, bale? Bai. Eta hau kentzen deu, honea botatzen jute beha, zikina. Gio, azala kentzen deu, errez kentzeala, horrela xe, eta gero, mamila hartzen deu nian hemen, dana ikendu, eta gero, hola itezu, ja, hartzezu mamila, eta betu, honek justo pepita gabe gelitza, baina bestela uretan hola itezu, pepita uretan gelditzen dira, eta honea botatzen deu ja piperra garbia, Vale, oso ondo. Una sala kentzen, eta gero pepita kentzen, da listo. Vale. Bueno, eta ni hemen jugun izena da, arraia garbitzen. Beitu, Hemen sapua dakau, eharra, Bai. lomo bat erabiliko berta botatzeko. Beitu, badakizu hau zertako da, lagunak. Beitu, hemen, bueno, normalen bi eukitzeitu, guain bat ez dakit, juntza dio. Badakizu zertako azka hemen antenatxo hauekola. Antenatxoak, o bixarrak, ez dakit, nola ditu, hemen. Ustezu? Bai. Señulo bezala dia. Horitezun, hola, izkira bat izango balitu zela, edo larbatxo bat izango balitu bezala, hau pita bat bezala da, arraiak ez du ikusten, eta hemen normalen pixka eta handiago ukitze gola, txak, eta hori moitu ite behola. Eta moitze guenian, treki, honea arraiak urratzen dira. Larba edo kizkira hori jatea. Orduan señulo bezala da, eta etortzen dianian, hau irikitzeu, rast! Eta barrua. Eta arraia barroa. Eta ez du dira aurrak egiten, Nola oleiteun, ura barroak asartzea. Eta iren txiteu. Eta gero, indartxuitea, eta gero karrapatzea jo, eta hortxe bukatzea. Bueno, ingo jotena da, lomito batea, eta jarraituko dugu gurean. Bueno, bakit Helio Murphykin ere bai indezula kolaborazioa. Beakin bai indiztuzula kolaborazioa. Askotan jo izan duet, akordoia berarekin. Eta nola lotzen dituzu historio horiek? Begira, dena nire pasioaren gatik. Bruceekin esan dizudan bezala, Eliotekin berdina pasazitzaidan. Elliot Murphy ikusi nuen Bruceen kontzertu batean, eta izugarri gustatu zitzaidan. Zen bera lagunak dira, tango bidatu zuen. Vale, kolaborazio bezala juntzan, eta zuk etzen duen ezautzen orduan. Nik ez, gero lagun batei esan nion da, esan zia, nola ez dezula ezautzen da? Si, bai, eta, bueno, asko gustatu zitzaidan da, Eliote daukana da, Parisen bizi dela, aksesibleagoa da. Bruce baino, claro, Bruce dago estatu batuetan. Orduan, askotan etortzen da Euskal Herrira. Eta justu kontzertu hori eta gero, Biarritzera etorri zen. Orduan jo nintzen lagun batekin Biarritzera, eta emanion, nola Brucei emandako CD-a? Elioti emanion. Eta esan zian, bere naizula berdina, baina bere kantuekin. Eta orduan... Hori beak eskatu zizun. Bai. Eta orduan emanion, eta esan zian, horrengo kontzertu nekin joko zu. Eta, bueno, izan zen... Ze, ona. Bai, eta orduan dikan aurrea askotan jo izan duen beharekin, Espainiako leku askotan da, Euskal Herrian ere. Bai. Eta hola leku berezin batien, zer lekutan jodezu behakin adibidez? Netzat, ikaragarri nago, ondina netzat izan zen, Zaragozako Zezen Plaza. Bueno, izan zen como leku oso ondia, eta jente asko zegoen, eta netzat zen como, wow, que pasada. Bai, eta gero, bueno, Euskalduna, asko gustatu. Euskalduna, bai, ez? Euskalduna gaur egilan. Bai, antzoki askotan. Bueno, geore bai, revolverrekin bai izan dezu kolaboratzeko aukera, ez da? Baitare. Eta berdintxoa izan za. Eske, nien ez galtzen. Osa, azkenian... Ez zuten moralperri galtzen zuk, eta? Ez, eske, gustatzen zaizkidan musikariak, pues egiten dizkiek gauzak, eta suerte izan duet. Nire ikasleekin, pentsatu nun, ingo dugu bertxio bat, bere kantuarena, baina euskeraz letra jarriko dugu, bueno, horioko gauzei buruz, eta berari eman nion. Batzeraiz, messengerrei batekin, hola. Eta orduan erantzun zian. Eta gero ja orduan dikan aurrea, bezriz koiziditu genuen ezakizer, eta egun batian hemen efnaken esan zian, bere manaierra zen da, esan zian, Karen,
zuk nekei joko zurrengo kontzertun. Eta ordu nikan aurrea, etortzen danean, beakin jotzet. Eta super guztua, porque da netzat, jotzeak, me encanta. Bai. Eta, holakotan adibidez, gustatzeizu bestekin kolaboratzia, baina zuria danien hor ja, txitxare desberdinak izango diare bai Zabelen, ez da? Bai, egia esan bai. Tximel eta berezik etorri horrezkizu, ez da? Egia esan bai. Ze da, como, zakit, zuk egiten dezunean kantu bat, ez dezu pentsatzen ze kantu mota daiteken, eta gero esaten dezu, jo, kuriosoa da. Zakit. Polita. Eta, zenen itxura gehiaukiko du dezuena bestiak? Zenen antzadaka edo, Jo, ez dakit, bueno, zure estiloa izango da, ez da, baina... Nire estil, eske gauza da, ni dauzkat influenzia, hori, ez? Adibidez, Harlan estilo amerikarra, hola, hori, Bruce, Tom Petty, John Mellencamp, Elliot Murphy, Johnny Cash asko gustatzen zait, ezakit. Baina gero, entzuten dezu nire kantuak, eta esango dezu, ez dirudi. Orduan, niri esaten diate nahiko pertsonala dela, ezakit. Batzuk esan diate daukatela la oreja de Van Gogh, antzar, ez dakit, ez dakit. Beste batzuk esatea diate, Cristina Rosenbin. Ze estilokin jarriko zinen, egia zen gaurko musikero ditzaizu gustatzen asko estilo baten jartzea, baina. Ja, nenke esango nuke pop, rock, folk, horrelako zerbait. Claro, horren barruan oso... Abaniko ondila da, hori da, orduan, nahiko kantu espiritualak dira ere bai, melodikoak. Zergatik esaten dezu espiritualak? Espiritualak dira oso barruko kantuak, ez dakit. Ez da, oso, musikari gehienak berdina esango dute ez, baina barrutik ateratzen zaizkitenak, eta azkenian, nabaritzen dut, egiten dudanean kantu bat, asko zobeto sentitzen aizela. Eta orduan, da, arimatik ateratzen zaizun zerbait, orduan, azkenian hori, ez dia kantu gainazelako kantuak, dia nahiko profundoak, ez? Eta lehen aipatu dezu, zure aman, eretzan ondorioz hasi sinala hau egiten, hor bertan ze gai jorratzen dituzu, ze egiten dezu, ze... Adibidez, dago kantu bat, dela mama izena du, ez? Orduan, kantu hori, da nire amatxori eskaini da. Eta hori bai dela oso espirituala, klaro, hori da kantu bat oso sentikorra, oso lasaia pianoarekin, eta jarri nion mama izena ez dakit zeatikan. Gainera, ingelesez kantatzen dut, eta berez, ni ingelesez kantatzia, ez zait, ez nahi sentitzen oso eroso, gustatzen zait musika entzutea ingelesez, hau da, gehien entzuten dudan musika ingelesez da, betidanik, ez dakizatik kanboz. Bukatu ezu? Nik uste bai. Esku garbitu guain lasai, errazkan. Vale, oso ondo. Eta horregatik intzen un ingelesez zure... Eta, bakizu ze gertatzean, bere musika, beti lehenengo iten dut musika, eta gero jartzen dut letra. Eta musika horrekin, ateratzen zitzaizkiran galderak, erderaz edo euskeraz ez zian ondo gelitzen. Zian, ez dakit nola esan, ingelesez gelditzen zian politxagoa, melodikoki. Bai, eta musikalagoak zian esaldiak ingelesez, eta horregatik anekin un ingelesez. Bai. Eta adibidez, diska guztin, bai euskeraz, gazteleaz, inglesez, hizkuntza guztietan entzun ditugu diska, kantuak? Gehienak gaztelaniaz eta euskeraz. Eta, berez, baten badaukat ingelesez, baina usteu kanpo gelituko dela. Orduan, diskan esango nuke mama dagoela ingelesez. Eta besteak, bari da, gaztelaniaz eta euskeraz. Hori, hola jarri. Perfecto. Oso ondo. Sartu behin, sartu bibider. Bibider, bale. Taka, bibider, hola. Bueno. Zu ikusiko zuzu, seguru txukun jartzen dezula. Bueno, hemen ikusi ezu, Gero piperra hauei, batzuk ja botako jo, salteatuko ditugu, txorixerokin, azukre esnegain eta esniak inaztuko deu. Bai. Eta hoi daka hoia listo, saltxa iteko. Gure piperren oinarri ja. Hemen, behitu bexamela iten nahi nez, ja, irekiten da guztoa. Xamurra indeu, baina pixka gehiago xamurtuko dut. Vale, azkenengo ikutua. Hau hemen, eta hemen ingo deuna da, guain, nastu, porru eta xapu egin, eta ontzi baten gainen jarriko dugu, ostutzeko geho piperrak ondo betetzeko. Orduan, hau dakau ja, horrela xe, botako dugu bertara, xamela, listo, dakau, horri bi buelta eman, betu honekin inberren,
mingaina batekin ningo eta hola, dena ondo harrapatuko dugu bertara botatzeko. Eta utziko dugu hau ondo ostutzen gero piperra betetzeko, gero hori birrinduko dugu, eta bitartean jungo gea erreportai bat ikustea. Vale, ze ondo, bai. Arrai salia zea, arraia jatea gustatzen zu? Bai, asko. Dena salia zea. Bai. Donosti arra izan da, Nola ez? Horrelako gauza honekin, vamos. Bueno, ingo duguna da, hau hemen utzi ostutzen, haure kroketa datu egiteko ere arra izango zen, Ba, baita. Edo lasaina baten barrun jarteko, nahi zueneako. Bueno, hola xe, garbi. Esan dakoa, hau ostutzea, eta erreportaia ikustea jungo gea hori joaino. Eta hori joan dago, Bodegon Sarasua, eta danetik itegu egona. Parrillan artista dia, eta gaurkoan itxaska horra prestatu du. Ikusiko zuen, zer rezeta? Eharra, betikua, ona, gauza gutxikin, baina produktu oso ona. Oazen ikastea. Kaixo Joseba, Lide eta Joseba gea. Kaixo tokaio. Orion gaude, Bodegon Sarasuan, eta gaur kontan, errezeta goxo bat egingo dugu. Bodegon Sarasuan gaude, 1970 urtean irik izan negetegi hau, eta nik eta nire maztiak orain dela 6 urte hartu ginen. Beti nahi izan ginen zehose bilon arte neuki gure negozioa. Eta bueno, ni bilinitza nire lengusuakin bodega katxinean parrilla ikasten, parrillero famili batetik etorri izan du naiz, txiki-txikitatik ikusi etorri, eta han ikasi nun parrillan, eta gero erabak egin un bilon artean Sarasua hartzia. Eta Sarasua zergatikan izena, irik izan egunen Sarasua familiak irik izun hau, eta orduan guk hartu ginunen, erabak egin un behaien izena gordetzia. Sarasua da betiko erretegi bat, eta hemen da, hori, betiko entranteek, tradizionalak, eta gero parrilla da, etxe honetan garrantzitsuna. Eta guzaiatzegea, oain bizkanaka espezie berrik ekartzen eba, eta gehi ezberdinak, ez izateko hori joa etorri eta beti bisigua jamerrezula o pixkat tipikotikan ateratzeko. Pasaitikan ekarri zigu igorrek, Carmen Arreindegitikan hemen txedekaula 20 metroa, keizton produktu ekartzigula, eta gaur ingoitugu itxaskarra batzuk pasaian hartutako gaur izan. Honea etortzean bezero klasia da, bertako bezeru asko, herrikua eta inguruko herritakoa. Eta gero kanpotikan udaran hori jo jendez betetzea, eta kanpoko jendia eta bertakoare asko ibiltzea. Eta hoan eakutziko izuet nola ingo deun gaur ekarri deun itxaskarra. Gaurkuan itxaskarra ingo deu, zergatik itxaskarra, harrapatu berri dute pasaian, oain udaberritik udara arrai hau asko sartzea, itxasua gehatzean enpixkat arrantzale bazterrea tortzea arrantza, eta nahi gehien gustatzen zaiten arraia dalako. Horregatik ingo dugu gaur, itxaskarra eharrau. Errezeta guiteko 15 minutu beharko ditugu, gehiago ez, azkarra izangoa. Erabaliko ditugun osagaiak dira, ospina, olioa, baratzuria, kaiena eta gatza. Eta garrantzitsuna itxaskarra. Errezeta guazteko, lehenengo gauza ingo deuna da itxaskarra hartu, itxaskarra garbitu, eskama kendu, agaia kendu, gero ezurra kenduko jau, da mariposa bezala irikiko deu. Eta gero ingo deu, huelta eta huelta parrillan. Parrilla nola ite deunen, golpe fuerte bat emate jaunen, ingoa parrilla asala tostatuta gehatukoa, eta gero aragila, oaindikan gehatukoa bere puntun, joiztu inda, eta sekatu gabe. Nahi duna da bere zukuk eta barruin mantentzia. Zergatik itxaskarra, bertako arraia, da aragi gorriko arrai bat, sabore potentia dekana, mariskua jaten eotean arrai bada. Arroka bastarren, ikustezue koloriagatikan nola eotean alga harten kamuflatuta. Adibidez, itxaskarra hemen dago jendia erotu ite jona arrai hau, eta beste askoi, que no le gusta. Ondoren ingo deuna da olioa jarri berotzen, kaiena bat bota, kaienak soltatzen juteko bere pikantia, eta gero vinagre pixka botako jau arraiai, baratzuria botako dugu ondoren olioa, eta gero refritua botako jau arraiai gainetikan. Bueno, Joseba, behitu ze itxura polita dakan. Badakizue Orion gaude, Bodegon Sarasuan, eta etorri nahi dezuenian bisitatzea. Noiz etortzea izen, itxaskarra erba jatea. Agur!
Eurra! Hau pasarazua, gora hori jo, eta, hau palide benetan, eta zorionak, Joseba, ze gauza, Pasada bat. itxaska horra, Bai. gauza Baietz. gara da egia esan. Bai. Eta gero esan dure, bai, ez hau batzu gustatzea izaio, eta beste batzu ez. Nik usten dut horri itxaska horra, batzuk ez dazkiela hola espinak eta hola Hori da, arreiak, ez hola dakite. azkana pixka burua errata hor daka goxatzeko, nire amorratu da, nire Nire amontzako ere. da, gehien gustatzea jo narraia. Bai. Eta neire asko. Eta gauza eharrakititu zuen eta jarraitu hortan. Bezarka ondioa bikote. Zorionak itezuena gatikan. Gurian jarraitzeko men. Zu emango jo, sarta jai. Olio pixka martxan jarriko deu. Batzu ja pikatuko deu. Eta botako deu bertara. Igual piperran gainea. Igual ez negaina eta pixka temendikan pasa berotzeko dena. Eta hortxe birrinduko zu. Vale. Ados? Bueno, musika da, zure hogi bidia. Baina ez holtza ibiltzea. Karga maizik eta musika irakaslezea, ez da? Bai. Alaxe. Nun zehaz zehazki. Ba, begira, Antigua Luberrin, Antiguako institutoan. Vale. Hoxe. Institutuan, edade hola pixka traketa, Oso ez da? txarra, oso Oso txarra. txarra, bai. Ez que Bai. niko batzen naiz. Bai. Gaina honea torri zan, txapa zaundila. Zauzko gure Ai. musika irakasle. Gero beste bate bai eukin nun da. Jo, egia esan da, ez dakit. Beti zaude hor klasen, ez da? Matematika, eta ez dakit, hola, eseita, eta jutu zea musika, eta arrotu. Bai, Arrotu bai, askotan, gora ez da? etortzen zara. Soinketa, junda, Bai, venga, hori da. pixka, eta arrotu, eta Bai. pixka zei izan berra. Edai horietan, da justo klase horietan irakasle izatea, ez da? Bai, batez ere gaudelako, irakasle bat 25entzat. Ja. Orduan, klaro, 25 erakutsi gitarra jotzen, ukelelea jotzen, o kantatzen ondo, eta normalean astean behin izaten da saioa. Oso eta, zaila claro, izan behar du, ez da? Oso zaila da. Ja. Bai. Baina, Bai, niko bueno. batzen naiz hor behitu gaina inula behin. Txistuan esamina, hau uste behin baina kontatu. Eta txistuan azterketa eta txistua hola hartu, mutu urran sartu bat eta... Joseba kalea, venga, jode, hoi da, arrotuta geiztia musika. Eta oroitzapen olakoa, azkan musikan, zatikan, ez dakit, egia esan, edadia txarra izatea dare, bai. Eta orduan, ba, gora etortzezea, eta ez dakit zeba batik irakaslek Dena atzen du, kontatzen. ez da? Bai, hori egia da, Bai, azkenean energi gastu handia dakau. Baina, bueno, ikasleak ez daukate, kulpa. Adinean daude. Ja, adina izatea, Bai, eta bai. ointxe esan dezu. Eta hor, adibidez, ze ukelele, esan dezun bezala, ez dakit txistua, txirula, ze gauz Ba. erakusten dira zehazki. Ba, aldeguna, askotan esate dute, nik nahi piano ikasi, nik ja, baina eske dago piano bat eta 25 zareten. Ja. Orduan, ba, azkenean txirulakin, iten du pixkat denak daukatelako txirula bat, gero ukelele asko daude denontzat, gitarrake bai, orduan, bueno, ba, egiten dugu pianoarekin kantatu, abestiak jo, kantatu, instrumento desberdinekin, aldeguna, Ja, aldeguna, aldezuena bai, eta- hori da, Eta musika pixkat barruan eukin bihar dare bai, bai, ez da? nire ustez bai. Deio irakaslek esaten, zu belarriak bata bestian kontra dazkazu, Joseba. Jarri zaite, lasai dutxan entzuten da. Egia esan, batzuk bai doinuan nahi gabera ematen du, ez da, Hori barrutik egia da, anatetzen bai. zaie, eta beste batzui, Bai. ba, ez dakit. Beste batzuk gehan bezala traketzo, ba batzuk ba, korrikete Holaxe da. goraian, da beste batzuk sukaldatzeko goraian, Bai, ez da? bakoitza dauka bere Doaiak hori da. eta- Bai, hori ala da. Bai, bai. Bueno, hemen, inberezu bakarra da, birringaio barrun sartu, Vale, eta dena ondo birrindu. Oso. Eta ni piperra betetzen jungo naiz, vale. a ber, nun jarriko eten, behitu, hemen bertan jarriko ditut, txiri, zua basu, guain batian jarriko eten, pixkate peltzen juteko, eta gero hori gainen bota, piperrak beteta, hau bagoa, martxan. Bueno, eta, eman dituzure bai klase pribatua, geho beste erabateko kurtsuak eta hola, edo Ba, bakarrik ibilizia eskoletan da hola? Ba, oain hezkuntzan hau, bigarren hezkuntzan, baina hasi nintzen musika eskoletan, eta gero ere bai klase partikularak ematen, baina pixkatero mena zan, zezan oain bi ikasle, bilar lau, ez dakit zer, eta azkenean esan hon behitu ez. Nire inbiarko hori hezkuntzan egon, eta gero Lan bentsat. hori da, lan establea. Ja. Ordu establekin eta holaxe da. Berez nahiko nuke musika eskola batian, Bai, Bai, porque da hor bai gozatzen duzu musikarekin. Eta Ba, porque totzen da ikasten jendean duzu musika ikasi nahi duna, berez. ezta? Hori da. Baina batzutan kondizioak ez dira inonak, eta, bueno, holaxe da. Eta, bueno, musikak, zeman dizu zuri bizitan musikak? Ba, dena. Dena, eta? Bai, dena zeatikan, da nire terapia. Osea, nire ama hil zenean adibidez, ba, jendek esatezian ingurukoa jo, psikologa jo beharko zu, porque nire amakin, osea, ginen erlazio bat izugarria. Ginen igualak, eta beti juntu, eta
Eta nik arginakan, osea, segurazki psikologoa beharko nuke, eta beti beharkoet, osea, nola ez, baina nik arginun ez, eske ni bakit zein behar deten, eta nire osatzeko modua, pues, zan musika. Eta hola da, beti. Komposatzia izan zen musika, ez da? Bai. Bueno, eta zer espero duzu hemendik aurrera musikak ematia ere, bai? Ez dakit guain hemen indezun proiektu, después de todo proiektu honekin, ez dakit, zein da helburua, edo aurrena da izan da goxatzia eta gero ikusiko duze pasatzen den, edo zein nahi duzu? Bai, ikusiko ze pasatzean. Azkenean, esketa aramazkit bizitza guztia musikarekin, eta hori, kolaborazio pila bat ditut, eta badakit, hori ez, egun baten zaudela, kriston antzoki polit batean jotzen, eta horrengo gonean zaude institutuan lana egiten, eta etxe ez dizu inorreko ordaintzen. Azkenen kontzertuak, bai, gauzak egin ditzazkizu, baina musika oso zaila da, musikaz. Bakarrik musikari bezala bizitzea ez da bat. Kolaborazio horietan ez da nahiko irabazten bizitzeko gaina? Gero- Okibeko zen ditu, nazte euro Hori da, lau, hori ez da? da, Eta ez da hori da. errexan betetzea agenda, Eta hori ez da? eukitzeko ere bai, egin beharko zenuke, esan behitu institutu hau txingo dut, eta horta dedikuatuko naiz, baina, klaro, eske gero esatezu, ja, baina aurten edo hemendikan bi urteta bai, baina gero zeingo ere bizitzakin. Orduan, daukat estabilidade hori, eta gero musikarekin ja pentsatzen dut, bueno, egiten dut hori nik nahi dudalako, nire terapia da, nire beharra, eta gero ja ikusiko da zer ateratzen den hemendik, baina behintzat, bai, ez dauzkat aspirazio handiak alde hortatikan. Ze bestela sufritu iten duzu pila bat. Orduan, bai. Beharra zendun, atera dezu, eta hortxe da, oia, kaderatu. Eta beti egon gara musikarekin erlazionatuta hori bada argi daukat. Bueno, irrikitan gaude zuri entzuteko. Hor ikusi dugu pianua €1, baina egon ez dugu entzun, da egia esan irrikitan gaude. Beitu, hemen dakau piper gehiago betetzeko, Oan indet pipertxoiek bete, kasuelatxo txiki hori ingo dugu bilon artean hemen gaur egun ikusita hoxe jateko, bere pixka pikatu berdet, eta hori ondo birrinduta gelditu aldaia. Nebezu gehiago emango jot paso. Eman eur bat hola pixka, nik emango jo bestela, zuk ja leku hartzen jun. Bai, bale. Eskuketan agarbiaz kasu, ez da? Bai. Ja no entzako, hau emango jote eura hola pixkat, eta hor gaina gota, epeldu, eta hau listo dakau. Bueno, ze kantu joko dezu, Karen? Abaitu, kantu hau zutzako da, Joseba, ze lehenko gunean neon pentsatzen, ze kantu jokoetet, eta, esan hon ba, kantu bat ingo jot, oso simplea da. Ez da sinisten. Bai, ala da. Prestatu dezu? Bai, lehenko gunen. Benetan? Bai. Bueno, Ai, ama. a ber ondo atatzea daiten. Eskerrik asko, seguru bai. Txuletita bat daukat bazpare, ze azkenian letrakin, hainbeste kantukin naztu itezea, baina hau nola nahiko berria da, baina bueno. Ai, ama, A ber ai, gustatzen ama. zaizun. Eskerrik asko, Karen. Zuri. Irrikitan gaude Zuri. entzuteko. Bai. A ber. Biztingoet, lehenengo gauza. Eguerdi hontan, sabela goze, zeote dagon bazkaltzeko. Niri berdin dit, zure ondoan, ziur dena dago goxoa. Zukal herrian, Josebarekin, arginano fenomeno bat. Galderak dira, gura itzakia, plater goxoa helburua, helburua. Gaurtik aurrera, errezeta berri hau, gordeko dut bihotzean. Ta hortarako, nik ez dakit, piperrak ondo moztuko ditudan. Bueno, tipula zamaile, bueno. Zukal herrian, Josebarekin, arginano fenomeno bat. Galderak dira, gura itzakia, plater goxoak helburua, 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 helburua. Bueno, hau izan da improvisatua, Ikiarri Ikiarri ja, benetan.
Eginda. Honek irekin bat eman du, baino mentxelako duzu, baxan pur, piperra barraino bete arte, eta eskerrik asko, olako Zuri. ez zire eguno pasatzen, Mil Merezi esker zuri zuri. horretatik, eta zuri kantuetatik, eta etorte asko. Eskerrik asko, Joseba. Goxatu garen zure diska berritakin. Mila esker.